Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaurkoan Maiu Serreau izango dugu gurekin platoan. Bera mugarik gabe Nafarroa elkarteko kidea da. Orain dena den has gaitezen beste edukiekin. Lehenik eta behin gaurko efemerideak ikusiko ditugu. 1911ko martxoaren 18an Gabriel Zelaia poeta jaio zen. Gainera, martxoaren 18an ere 1940 urtean, Bigarren Mundu Gerran Adolf Hitler eta Benito Mussolini Alpeetako Brenner pasabidean elkartu ziren eta Frantzia eta Erresuma Batuaren aurkako aliantza bermatu zuten. Horretaz gain, 1965ean Alexei Leonov, errusiar astronauta, espazioan ibili zen lehen pertsona bilakatu zen. Eta azkenik, gaurkoa bezalako egun batez 2017 urtean, Chuck Berry estatubatuar musikagile, gitarrista eta abeslaria rock and rollaren historiako garrantzitsuenetakoa izan zena hil zen. Ikusitzagun orain gaurko lerroburuak. Nafarroko ikastolen elkarteak Gaia klusterra kanaldudek eta Azaroa Filmesek Euroregioaren laguntzarekin Chuck Planet izeneko metodo transmedia ezarri duten. 69 koronavirus kasu berri atzeman dira azken egunean Nafarroan positibo tasa 3,9 dago une honetan. Indarrian sartu dira koronavirusaren aurkako neurria San Jose jaiegunetarako eta igandera arte iraunen duten. Txibite lehendakariak Zangozan esan du, despopulazioari aurre egin behar zaiola enpresa proiektuen eta ingurunerako zerbitzuen bitartez. Nafarroko gobernuak adierazpen instituzional bat onartzen du hilako 21ean ospatuko den arrazakeria ezabatzeko nazioarteko eguna dela eta. Iruñako udalak 14 persona trebatu ditu dementzia duten personei arreta emateko tekniketan eta berariazko baliabideetan. Fernando Grande Marlaska ministroak Mikel Zabaltza Nafarraren heriotza argitzeko prozesuan parte hartzeko eskaera baztertu du. Lab sindikatuak salatu du Nafarroko zahar-etxeetan nagusi den eredu kapitalistak ahalbidetu duela kaserakotik zuzendaritzak langilei ordaindu gabe ihes egitea. Baztango 10 gazte elkartu ziren Elizondon Lekarozko aroztegia proiektuaren aurrean euren desadostasuna adierazteko. Tokiko produktu protagonista Basque Culinaire Centerko ikaslei zuzendutako Nafarroko gastronomia jardunaldian. Asteburuko agenda errepasatzen jarraituko dugu. Gaur, 2 urte 4 hilabete eta egun bat dokumentala proiektatuko dute Uharteko Kulturetxean arratsaldeko 6:30. Ondoren, solasaldia izanen da egileekin. Gainera, gaur ere arratsaldeko 7:00 euritan eta paisaia bitartean dokumentalak ikusteko aukera izanen da Baluarten, punto de vista jaialdiaren barne. Gaurko egunarekin jarraituz, letrakide poesia emanaldia ere izanen da Zibikan liburutegian arratsaldeko 7:30 Castillo Suarezekin. Sarrera librea izango da, baina lehenagotik izena eman beharko da. Horretaz gain, bihar Erdoil taldeak kontzertua eskainiko du Totem Aretoan arratsaldeko 7:30. Larunbatean, Basoko sekretuak ipuin kontalari saioa izanen da goizeko 12 Sanduzelaiko Zibiboxean eta arratsaldeko 6 Zabalguneko Zibiboxean. Eta igandean, Gaua ausentziaren itzala kontzertua eskainiko du Antxon Balberdek Iturramako Zibiboxean 3 euroko sarrerarekin. Gaurko komunikabideen azalak aztertuko ditugu orain. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Titularrak, Marlaskak Mikel Zabaltzaren torturagatiko heriotza ikertzea ez dela bidezkoa deritzola nabarmentzen du. Argazkian aldiz, Loizuko gizonaren aurkitzaileak ageri dira. Gainera, Nafarroak neurriak malgutu aurretik txertoak aurrera egin dezan itxaroten duela ere jakinarazten du. Horretaz gain, heriotza duinaren legearen aurkako errekurtsoan UPN, Vox eta PPrekin lerrokatu dela azpimarratzen du. Baita, Barzenasek, Rajoy, PPko B kutxatik dokumentuak kenduz grabatu zuela esan duela ere. Bestalde, Nafarroak mendekotasuna baloratzeko itxaronaldia 3 hilabetetara murriztu duela jasotzen du Notiziasen gaurko azalak. Gai aldatuz, Iruñeak takoneran animalia gutxiago izanen dituela aipatzen du.
Eta azkenik, kiroletan anaita berdintasunaren alde agertu dela eta Narrosek 22 urteko saskibaloi ibilbidea amaitu duela jakinarazten ditu. Diario de Navarrara pasatuko gara. Titularrak, Nafarroak handui ingelesaren eraginez ez duela koronavirus kutsadurak jaistea lortzen da. Argazkiaren bidez, sadarren helburua ikusleak apirilean itzultzea dela jakinarazten du. Bestalde, Nafarroako alarma egoeragatik kalte ordainak eskatu dituztela aipatzen du egunkari honen azalak. Baita Nafarroako 180 amek fefeza berreskuratu dutela administrazioaren isiltasunarekin. Bukatzeko, San Jose Zubian Nafarroa osoan negu giroa izanen dugula iragartzen du. Gararekin jarrai dezagun. Titularra, Grande Marlaskak intxaurrondoko audioa desklasifikatzeari uko egin diola da. Argazkian, Alex Txikon alpinista ageri da. Horretaz gain, parametro guztiek okerrera egin dutela jakinarazten du, eta kutsatzeko kopurua 502 igo dela. Bestalde, krisi betean, 2020ko amaieran, lakuak 1.183 milioi mentatu zituela ere aipatzen du Garakazalean. Eta amaitzeko, sektore publikoko behin-behinekotasunaren aurka lep handia eskatu dutela nabarmentzen du. Berria ikustera pasako gara. Albiste nagusia giza enbrioi goiztiarren antzeko egiturak sortu dituztela da. Horretaz gain, Europako batzordeak bidaiatzeko pasaporte immunitarioa aurkeztu duela azpimarratzen du azal honek. Migratzaileei dagokienez, bidasoa igerian pasatzeko aleginean ibili direla jakinarazten du berriak. Bestalde, Espainiako gobernuak ez duela kopako finala zaleekin jokatzea utziko aipatzen du. Gai aldatuz, Okalanen senideek iazko apiriletik ez dutela haren berririk gogorarazten du. Eta amaitzeko, Madrilek Zabaltza auziko dokumentuak desklasifikatzeari uko egin diola nabarmentzen du. Euskal Herria irratiaren orrialde nagusiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusia Esparzak eta Perez Niebasek Ruth Goñiri senatariak eta uzteko eskatu diotela da. Bestalde, COVID kasu berriak asteartean 100era iritsi ondoren 79ra jaitsi direla jakinarazten du. Eta azkenik, Berri Txarrak taldeari buruzko Dardara filma zinema aretoetara bihar iritsiko dela aipatzen du. Pasa gaitezen gaurko eta asteburuko eguraldiaren iragarpenak ikustera. Gaur, giro goibel eta hezzearekin jarraituko dugu, eta asteazkenean baino hotz handiagoa egingo du. Ipar isurialdean, bereziki Kantauri isurialdean, euri txikia egingo du. Hegoaldera, hodeiak iritsiko dira, baina ateri egongo da. Temperaturaren jaitsirarekin batera, elur mailak ere behera egingo du, eta 800-900 metro inguruan egongo da. Gauzak horrela, izotza ere egin dezake barnealdeko zenbait lekutan egun amaieran. Iparraldeko eta ipar-ekialdeko haizea indartsu ibiliko da, bolada gogorrekin, bereziki arratsaldean. Eta temperatura altuenak 10 graduak gainditu ezinik ibiliko dira. Bihar, ostiralean, fronte bat iritsiko zaigu goizean goiz eta euri ugari utziko digu. Egunaren lehen partean, elurkota 800.000 metro inguruan egongo da. Arratsaldean zaparrada bakan batzuk botako ditu, baina txikiagoak, sakabanatuagoak eta tartekatuagoak denboran. Eta elur maila jaisten joango da. Gauean 700-800 metro ingurura. Iparraldeko haizea bizi ibiliko da eta hotz sentsazioa handitu egingo du. Azken orduetan baliteke izotza egitea barnealdeko zenbait lekutan. Eta temperatura beste pixka bat jaitsiko da. Eta asteburuan giro hotza izango da. Eta iparraldeko eta ipar-ekialdeko haize finak hotz sentsazioa handitu egingo du. Mendebaldeko eskualdeetan hodei gehiago pilatuko da, eta egunaren lehen partean baliteke prezipitazio apur bat egitea, ezer gutxi. Elurkota 500-600 metro inguruan egongo da. Ekialdean ostarteak nagusituko dira eta ateri eutsiko dio. Temperaturan baxuekin jarraituko dugu egunez, eta gauekoak apur bat gehiago jaitsiko dira. Barnealdeko zenbait lekutan izotz txikia egingo du eta mendi inguruetan handia. Egun amaieran haizea baretu egingo da. Mugarik gabe Nafarroako elkarteko Mailu etorri da gurera, platora. Kaixo, Mailu. Kaixo. Zer moduz? Ongi.
Bueno, zu etorri zara pixka bat kontatzera ez, hirugarren foro batzuk antolatu dituzue, pixka bat elikaduraren burujabetza, feminismoa eta gai hauekin lotuta. Nola du berez izena foroak? Bueno, foroa proiektu zabalago baten barne dago, eta proiektuaren leloa edo aukeratu dugu aurten Sustraiak bota, Pueblos por la Soberanía Alimentaria, pixka bat hori, elikadura burujabetzaren inguruko kontzeptu hauek biltzeko, ez? Pueblos, hegoaldeko herriekin elkartasun hori, ez? Pixka bat adierazteko, eta Sustraiak bota, sustraietara itzuli behar dugulako, ez? Uste dugulako hori. Eta berez, foroaren izenburua bada elikadura burujabetza, lurraren defentsa eta feminismoen inguruan, ez? Orduan dira, 3 kontzeptu eta lotura dute haien artean? Bai, lotura dute, bai hemen eta bai hegoaldeko herrialdetan, ezta? Elikadura burujabetza azkenean bada, guk uste dugu alternatiba bat eta egin behar dugun apostu bat, dugun gaurko eredu ekonomikoa, agroindustriala eta kapitalista, patriarkala, eredu horri alternatiba, eta lurraren defentsa badago solotuta, ez? Hemen bai, eta hegoaldeko herrialdetan ikusten da batez ere, ez? Batez ere emakumeak direnak, ez? Defendatzaileek paigatzen dituzten, eraginak, ez? Eta beraien defentsarengatik. Eta feminismoak, uste dugulako lehenengo sektorea, pixka bat kutsatu behar dela feminismotik, ez? Eta, feminismoak kutsatu behar dira elikadura burujabetzatik pixka bat hor. Orduan pixka sektore horretan oraindik gehiagoari da kostatzen, ala? Ez nuke esango sektore maskulinizatua denik, baina bai bisibilizatua dagona, bai dela maskulinizatua dagona, ez? Esplotazio handiak, traktorean beti irudikatzen dugu gizon bat, ez? Baina berez, emakume asko daude, eta normalan izaten dira emakumeak esplotazio txikiagoak dituztenak, estensibotan lan egiten dituztenak, eta berez biodibertsitatea eta teknika, betiko teknikak mantentzen dituztenak, ez? Haziak, ekologikoan, hori guztia, normalan izaten dira emakumeak, ez? Bizitzako arlo guztietan beti izaten gara bizitza mantentzen ditugunak, ez? Mantentzen dugunak, baina horrege ikusten da. Eta zein da pixka bat helburua foro honena? Gehien bat elkartzea, ze azkenean behar ditugu, ez? Espazioak elkartzeko, emakumeak, bai landa eremukoak, bai hiri eremukoak, eta hitz egiteko eta esperientziak trukatzeko espazioa. Eta baita, esperientziak ezagutzeko, ez? Bai hegoaldekoak, bai hemengoak, batzutan hemen oso hurbil ditugun esperientzia batzuk ez ditugu ezagutzen. Eta urrunekoak oraindik gutxiago, ez? Bai. Eta, garaia hauetan elkartzearen hori komplikatuagoa da. Nola moldatu duzu? Bai, nabaritzen da espazioak bilatzearena eta, COVID kontuak zailtasunak jartzen dituela, ez? Azkenean, espazioak bilatzea eta kostatzen da askoz gehiago, aforoa ere nahi baduzu minimo bat bildu, ez dago espazio asko ere Iruña herrian, ez? Baina, azkenean lortu dugu, eta, uste dut, badugula 60 pertsonendako afora, orduan, pozik. Nahiko ongi, ez? Bai. Momentu honetan. Iaz, elkartu ginen 100 piko emakume, baina aforoa aurten ezin izango dugu, baina, behintzat. Orduan, iazko eta aurreko edizioekin konparatuz, ze berrikuntza edo aldaketa egongo dira aurten? Nik uste dut dela berrikuntza baino ikusten direla emaitzak, ez? Azkenean lehenengo foroa duela 2 urte egin genuena, duela 2 urteko proiektuan 2018ko abenduan egin genuen, hor izan zen lehenengo esperientzia bat, pixkat esperientzia piloto bat, eta elkartu ginen 40 emakume edo, eta bigarrenean adibidez, hor bai ikusi genuen lehenengo esperientzia hori egina genuela, ez? Eta errega oso ona izan zen. Eta aurten ere ari gara ikusten jendeak ezagutzen duela pixka bat foroa, ezagutzen gaituela,
eta inskripzioetan ikusten da, ez, emaitza. Orduan, bueno, errazagoa da, ez, eta bueno, pozten gaitu ere ikusteak jendeak baduela gogoa, elkartzeko, alde batetik, ez, ze azkenean halako egoeratan ez dakizu jendean nola aktuko duen, baina berez ikustenak errakena da jendeak baduela kriston gogoa elkartzeko, eta berez, bueno, onlineek eman aldiguna, presentzialtasunak ematen digu askoz gehiago, ez? Bai, aukera gehiago. Eta hori, eta beste aldetik, jendeak baduela gogoa gai hauei buruz hitz egiteko. Interesa pizten du, ez? Bai. Eta, bueno, eta nik uste dut badela momentua ere, ez? Azkenean krisi momentu batean gaude, esaten dugu krisi sanitarioa dela, baina berez ez da soilik krisi sanitarioak, ez? Aldaketa klimatikoa, zaintza krisia, bueno, baditugu krisi asko edo sektore askotako krisia. Eta, bueno, erantzun behar zaie. Momentu egokia da orduan egiteko. Bai. Eta foro honen barruan ze jarduera antolatu dituzue? Bueno, bada egun osoko egitaraua. Bueno, aurtengo foroa 2 egunetan eginen dugu, bat izanen da martxoaren 27an Iruñerriko uharten. Eta beste izanen da, bueno, hori lehenengo foro hori izanen da soilik emakumentzako. Eta bigarrena mistoa eta Faian apirilaren 24an. Eta lehenengo foro honetarako, uharten eginen dena, badugu egun osoko egitaraua, goizeko 9:00 gaueko 8:00 arte. Bai, jardunaldi intentsiboa, bai. Eta denetari, bai hitzaldiak, bai tailerrak, bai gauza ludikoagoak edo kulturalagoak, eskulan, ez, edo eskuekin lan egiteko momentuak ere egonen dira. Eta, bueno, zerbait kulturala ere eginen dugu. Eta gero, bigarren egun horretan, aipatu duzuna? Bai, Faian eginen dena, azkenean soilik goizeko egitaraua izanen da, baina, bueno, gauza bera ere bai, ez, hitzaldiak eta tailerren bat ere eginen dugu. Eta aipatu duzu, bueno, jendea asko animatzen ari dela, oraindik tokia badago, ala bete duzu guztia, foro guztia? Oraindik badago tokia, ez asko. Bueno, ala ere jende gehiago ematen badu izena, irekiko dugu itxaron zerrenda, eta baldin badago pertsona bat gero baja dela, bueno, izanen dugu hor itxaron zerrenda deitzeko, ez? Orduan, ala ere animatzen dut mundu guztia izena ematea. Bai, ez badagian itxaron zerrendan egonda ere, gero agian aukera sortu daiteke. Bai. Eta, bueno, jarduera horien artean, baten bat azpimarratuko zenuke, badago horrela bereziki zerbait, berezia, interesgarria? Bai, nik aipatuko nuke, etorriko dela Lolita Chavez, askokia ezagutuko dute, baina, Lolita bada Guatemalako emakume maila indigena bat, eta, bere borrokarengatik, bere lurraren defentsarengatik, batez ere bere borroka hasi zen uraren defentsarengatik, baina, uraren defentsa ere zabaldu zen, ez, lurraren defentsara. Eta, izan, mehatxu asko jaso ditu, bere bizitza arriskuan egonda askotan, saiatu dira hiltzen nik dakidala minimo 6 aldiz edo. Eta horregatik duela 3 urte edo etorri zen programa baten barne Euskal Herrira, Bilbon egon zen. Horregatik diotagian batzuk ezagutuko dutela, ze hemendik ibili izan da batzuk. Bere esperientzia kontatzen. Bai, eta pixkat bere borroka kontatzen, eta ikustarazten, ez, bere egoera. Eta ordutik ezin izan da itzuli Guatemalara, baina, beti jarraitzen du atzerritik bere borroka. Bai, eta hemen egon da askotan, eta, justo fororako izanen dugu, nik uste dut, aukera paregabea dela, berantzutea eta berarekin egotea. Eta batez ere gauzak dauden moduan presentziala izatea, ez, hori, hegoaldeko ahots horiek guztiak normalean izaten ditugu online, ez, orain. Baina, kasu honetan izanen dugu hemen presentzial. Eta aste horretan ere eginen ditugu bestelako aktibitateak berarekin. Eta bera non egongo da Uharten ala eta Faian? Uharten, bai. Eta Faiako egitaraua oraindik ez dugu guztiz itxi. Eta oraindik ez gara, badago izena emateko linka, baina oraindik ez gara hasi difusioarekin edo
zabalpenakekin. Orduan hori aurrez aurrekoa izango da, eta online ez da aukerarik egongo ez duzue planteatu? Ez, aurrez aurre izanen da bai. Gero bai, grabatuko ditugula saioak edo bideren bat, edo laburpenak, sistematizatuko dugu pixkat esperientzia, gero izateko hor materiala, eta hori zabalduko dugu, baina norbaitek baldin badu interesa parte hartzeko, parte hartu beharko egunean bertan, bai. Eta nori dago pixka bat zuzendua, edo nori gomendatuko zenioke ez, izen ematea? Interesa duen edo nori, izan daiteke, lehenen sektorean lan egiten duen emakume bat, diotu emakumea ze lehenengo foroa badago emakumei zuzendua, izan daiteke nahi duena, baina ez, lehenen sektorean hasi nahi duena, baina ez daki nola edo, izanen dare aukera bat ezagutzeko esperientzia ezberdinak. Edo kontsumitzaile bezala, ez, nahiz eta lehen sektorean lan ez egin, azkenean guztiok gara kontsumitzaileak, ez, eta horrege nik uste dut arduraren bat badugula. Bai, eta nola behar da izena edo nola egin daiteke? Badago galdetegi bat betetzeko, orduan errazena gure web orrian sartzea, ze hor badago linka, eta web orria oso erraza da, bada mugagigabenafarroa.org dena jarraiak, eta hor klikatu eta listo. Orduan egongo zarete pixkat ja esperoan, ez, irrikitan? Bai, berez pozik, ze ja badugu kasi 50 izen ematea. Toki oso gutxi gelditzen. Bai, toki gutxi gelditzen zaizkigu, baina pozik, bai. Eta dena den, hau antolatzen duzue beste erakunde edo elkartekin batera, ez, elkarlanean? Bai, proiektu hau bada IPES mundu bat eta Mugaigabe Nafarroako elkarteek aurkezten dutena. Baina, hala ere, foroa berez antolatzen dugu ere Arrea elkarte ekologikoarekin batera, eta Tafallako foroa Lantzuk da taldearekin. Bada hango talde bat ere, elikadura bugiabetzekin inguruan lan egiten duena. Eta lehenengo fororako izan dugu ere babesa edo laguntza, espazioaren laguntza, ez? Eta Uharteko udalekoa ere bai. Garrantzitsua, momentu hauetan. Baina ez, aipatu duzun bezala, ja 3. edizioa izan da, jendeak geroz eta gehiago ezagutzen du, ez? Eta jendeari interesatzen zaio. Uste duzu orain pandemiaren guzti honekin oraindik interesgarriagoa dela gai hau? Garrantzia handiagoa hartu duela, nolabait, ez? Bai, berez gainera aurtengo gaia edo izan da justu hori, ez krisia. Elikadura buiabetza eta krisia zer, bada erantzun bat azkenean. Eta justo ikuspegi hori eman nahi diogu, ez, foroari. Eta, nik uste dut ere, ala ere dela zerbait berria, ez? Guk esaten dugu beti pandemia honek egin diguna. Hausnarketara gehiago geratu gaitu. Baina berez, ari ginen lanean gai hauetan, ari ginen salatzen eredu hau, ez? Garapen eredu hau, guretzat ez duela balio. Eta pandemia honek erakutsi digu berez, justo bide horretan jarraitu behar dugula, ez? Eta nik uste dut jendea batzuk horretan ari zirenak jarraitzen dute eta, errefermatu dira, ez? Nolabait esateagatik. Eta ezagutzen ez dutenak, nik uste dut ere ari direla pixka bat interesa izaten. Aipatu duzu ez, foro hau programa baten barne dagoela, ez? Bai, proiektu baten barne, bai. Eta ze proiektu da? Bai, berez gu berez Mugaiken badaramagu, betidanik elikadura buiabetza lantzen, baina duela 5 urte edo hasi ginen espreski edo zehatzago proiektu bat, elikadura buiabetzearen inguruko proiektu bat egiten, eta urte hauetan zehar, elkartu gara, hurbildu gara pixka bat emakume nekazarien gana, jakiteko ze realitate bizi duten, ze aldarrikapen dituzten, ze nolako, ze exigentziak dituzten edo, eta gero hainbat aktibitate egin ditugu, sentsibilizazio orokorra, ez? Bai erakusketak, bai hitzaldiak, tailerrak, pixka bat denetarik.
Eta, bueno, helburua da pixka bat ere, emakume nekazariak elkartzea, ez? Azkenean ikusten da Nafarroan ez dela ere elkarte edo espazio bat beraientzako. Baina, bueno, gu hor errazten dugu pixka bat, baina azkenean bada haien lana, ez? Eta haiek elkartu behar direnak. Eta adibidez, aurten egin duguna izan da, espazio ezberdinetan, normalean megindade arlotan lan egiten dugu, hainbat aktibitate eta pixka bat guztia landu zonalde ezberdinetan gero fororako gonbidatzeko, ez? Adibidez, egon gara Sakanan, egon gara Pirineotan, Baztanen ere bai, Tuteran, hainbat espazioetan. Mugitzen ibili izan, Nafarroatik. Eta proiektu honekin jarraituko duzue? Bai, pentsatu beharko dugu nola eta ze nolako... Ze norabidea eman, aber zentzua duen, ez? Azkenean, gu bagara gobernuzkanpoko erakunde bat, eta, gure tokia bada, ez? Badena, eta beste prozesu batzuek badute beste ibilbide bat, ez? Gu azkenean eman alduguna bada hegoaldeko ikuspegia, eta, gure aletxoa hortan, ez, dago. Eta bai, baina, foroa ondoren ikusiko dugu abertze nolako edukiak edo ideiak ateratzen diren, eta indarrak ikusiko dugu ere jendeak zertan duen interesa eta hortik. Orduan ikusi beharko dugu, ez? Nondik jarraitzen duen kontuak. Lanean, fijo, jarraituko dugula, eta likadura gehiabetza gaia, ze uste dugu, berez. Asko dago egiteko oraindik. Bai, eta gakoa dela, ez, azkenean. Ze bada betiko, ez, esaten dugun betiko esaldia, ez, pentsatu globala, baina ekin lokal, ez, lokal arloan. Eta azkenean likadura gehiabetza bada hori. Ez dakit, ja bukatzeko, zerbait gelditu izan zaigun ez duguna aipatu eta garrantzitsua den esatea, ala besterik gabe, ez dakit mezuren bat bidaltzea gustatuko litzaizukeen, ala jendea animatzea, ez? Oraindik gelditzen diren 10 plaza horietarako. Bai, besterik gabe jendea animatzea, ez? Eta naiz eta forora ezin den etorri animatzea pixka bat gai honetan interesa izaten, eta batez ere hurbileko esperientzak ezagutzen, ze azkenean askotan oso... Bakoitza bizi da bere... Bai, oso jendarte individualizatu batean bizi gara, eta orain gehiago, ez, individualizatuago gaude, pandemia dela eta guztia, eta askotan ez dakigu ekoizle ditugun ondoan, ez, eta, pixka bat... Garrantzitsua da hori egitea. Bai. Mila esker, Maiu etortzeagatik, guztien berri emateko. Zuei, aukera emateagatik. Aurrengora arte. Bai. Udalerrietako albistetara pasako gara. Uharten, igandean, goizteko 12an, Ardanbera fanfarreak udaberriari ongietorria emateko musikarekin kaleak alaituko ditu San Juan plazatik abiatuta. Ondoren, kale jira egingo du Uharteko kaleetatik zehar. Gainera, hurrengo larunbatean, martxoaren 27an, helduentzako alter ego antzerkia egonen da arratsaldeko 7etan kulturetxean. Gaztelaniaz izanen da eta sarrerak online eros daitezke 6 eurotan. Holtzako zendean, bihar, abandote mutxo antzerkia izanen da Ororbiako kontzejuan. Las XLSen antzerki hau, maitasun erromantikoaren mitoa deseraikitzen duen ikuskizun musikala da. Izen ematea doainik da eta udaletxean egin beharko da. Iruñeko udaleko ingurumen hezkuntzako museoak aurrendako doako lantegiak eskaintzen ditu aste santuan lurrinak eta oihalezko poltsak egiten ikasteko. Saioak gaztelaniaz naiz euskaraz izanen dira. 6 eta 12 urte bitarteko aurrei zuzenduta daude, eta lekuak izena eman den hurrenkerarekin bat esleituko dira, 010 eta herritarrendako arreta telefonoetara deituta. Lurrina egiten ikasteko lantegian, lurrin bat eginen da gure inguruko landare usaintsuak erabilita. Bertan, landaren propietateak eta ezaugarriak ezagutuko dira. Apirilaren 6ean, asteartearekin euskaraz eginen da, eta 8ean, ostegunarekin gaztelaniaz. Bigarren proposamena, poltsa bat egitea da, elastiko zahar bat berrerabilita, eta horrela bizitza berri bat izanen du. Lantegian zehar, hondakinak kudeatzean murrizketak eta berrerabilpenak duten garrantzia azpimarratuko da. Lehentasunezko aukera gisa. Euskarazko saioa apirilaren 7ean asteazkenarekin izanen da, eta gaztelaniazkoa 9ean ostirala.
Bestalde, epea zabalik dago oraindik museoa zeureganatu zure kolektiboarekin programan parte hartzeko. Gizarte eta ingurumen arloetako gaiak lantzen dituzten kolektibo, elkarte edo mugimendu sozialek ingurumen hezkuntzako museoaren instalazioak erabiltzen ahalko dituzte harrera toki gisara, bai eta museoaren hedabideak ere, edozein ekimen, lan, erakusketa, hitzaldi, bilera eta abarretarako. Eta horretaz gain, gai aldatuz, 14 lagunek amaitu dute Iruñeko udalak antolatutako prestakuntza ikastaro teoriko eta praktikoa dementziak jotako pertsonak etxean artatzeko. Gaitasun horietako kualifikazioak laneratze bide bat urratzen du. Azken urteetan, enplegu eskaera handitu den arlo batean. Parte hartzaileen laneratzea lan bitartekotzako udal zerbitzuaren bidez eginen da, zeinak Nafarroako Alzheimer gaixoen senideen elkartetik datozen eta sektorean izan daitezkeen eskaintzak eskuratzeko aukera emanen baitiete. Sistema horrek dagoeneko ondo funtzionatzen duela erakutsi du prestakuntza eskaintza horren aurreko edizioetan parte hartu zutenekin. Izan ere, horien laneratzea 95% ingurukoa da. Dementziak jotako pertsonak etxean artatzeko ekimen horrek bere parte hartzaileei guztira 153 prestakuntza ordu eman dizkie modulu teorikoan, eta 20 ordu alde praktikoan, Iruñeko udaleko etxez etxeko laguntza zerbitzuan egiten direnak. Berriki amaitutako edizioak ematen ziren zenbait ikasketa hobetu ditu, prestakuntza denbora 10 ordutan handituz. Iruñeko udaleko gizarte zerbitzuetako alorraren xedea da esparru honetan urteko prestakuntza ikastaro bati eustea. Lana egonkorki eskaintzen duen alor honetan parte hartzaileen enplegagarritasuna handitze aldera. Berariazko kualifikazio mota horrek prestakuntza jaso duten pertsonei eta beren etxeetan zaintza lanak jasotzen dituzten dementziak jotako pertsonei onurak ekartzeaz gain, gaixoen zaintza kalitatea eta Alzheimerra duten pertsonen senideen egoera hobetzen du. Beno, gaurkoz, hau izan da guztia. Orain, saioarekin bukatzeko Exilio y Dignidad erakusketaren irudi batzuekin utziko zaituztegu. Mila esker oregoteagatik eta zubi ona pasa. Apirilaren 25 arte Iruñeko planetarioa Jose Alfaro erbestea eta duintasuna argazki erakusketa izango du ikusgai Nafarroako Memoriaren Institutoa antolatzaile. Orotara 229 negatibok osatzen dute erakusketa. Alfaroren familia katalogatu, datatu eta kontserbatutako bilduma eta hortik hautatu diren 50 argazkiek Tafallarrak Frantzian erbesteratuta pasatu zuen hamarkadaren adierazgarri dira. Familiako bisiten estenekin lanean ateratako argazki
Erakusketarekin batera argitaratu den katalogoan, Jose Alfarok berak 1978an idatzitako dokumentuko esaldi batzuk ageri dira. Alfarok frankismope peto-petoan jubilaziorik gabeko erretiratuen arazoa aztertu eta pentsioak aldarrikatu zituen garai hartarako ausardia handiz, bere bizitzan zehar jasan zituen bidegabekeriei buruzko gogoeta erigin baitzuen. Ez daztu behar, 1931ko apirilaren 14an Tafallako udaletxeko balkoitik errepublika aldarrikatu zuela Jose Alfarok. Frankoren kolpe militarranen ondorioz atxilotu eta herriko kartzelan sartu egin zuten 1936ko uztailaren 29an. Urte bereko abuztuaren 7an senide batek egindako mesede pertsonal bat medio zela kartzelatik irten eta Donibane Loizunera pasatzeko modua aurkitu zuen.
Orduan hasi zen 10 urte baino gehiagoko erbesteraldi luzea iparraldean eta Frantzian erakusketak dokumentatu eta Jose Alfaro beraren argazki eta testuz eskaintzen diguna. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.